emakumeak bigarren mailako herritarrak izaten jarraitzen dugu. Eta hau ez da kasualitatez gertatzen. Hau alderdi politiko zehatz batzuen konpromiso falta eta hartutako erabaki batzuen ondorioz gertatzen da. Aldiz, Euskal Herria Bildun garbi dugu botere harreman eta askotariko zapalkuntza oinarri duen eredu sozial, politiko eta ekonomikoari buelta emateko borroka beharrezkoa dela. Bai borroka instituzionala eta kalean egin beharrekoa. Emakumeok dagokigun espazioa irabazi behar dugu eta dagozkigun eskubideak eskuratu ere. Horregaitik, Euskal Herria Bilduk feminismoa lehen lerrora eramango du eta emakumeak periferiatik erdigunera eramango ditugu baita ere. Emakumen behar izanak eta aspirazioa da EH Bildu defendatuko duena eta Bilboko udaletxera eraman nahi duena. Izan ere, Bilboko udaletxeak ez du ikuspegi feminista txertatzen bere egunerokotasunean. Bere konpromeso ezaren eta Bilbon historikoa den mugimendu feministaren proposamenak aintzat ez hartzea da Bilboko udaletxearen egunerokotasunean ikusi duguna. Eta plaza honekin gertatutakoa horren adibide argia da. Plaza honen izenari edo plaza honen izena aldatu ez izana mugimendu feministaren aldarrikapena izan bazen ere, konpromesu falta horren adierazle da. Euskal Herria Bilduk defendatu zuen, proposamen hori defendatu zuen udalbatzan, baina udal gobernuak ezezkoa eman zion gure proposamenari, hau da mugimendu feministaren proposamenari, eta Bilboko beste leku bati izena aldatzea erabaki zuen. Hain zuzen ere, Bailen kaleko espazio bati azaroaren 25ko plaza izendatzea erabaki zuen, baina hori ez zen mugimendu feministak eskatzen zuena. Emakumeen aurkako indarkeriaren konpromesuaren adierazle bezala plaza honi azaroaren 25ko izena ematea zen, hain zuzen ere mugimendu feministak eskatzen zuena. Eta konpromesu faltaren bigarren adierazle nagusiena da, baita ere, udal gobernuaren baitan, berdintasun politikei Bilboko EAJak eskaintzen dion aurrekontu erridilkoa. Hain zuzen ere, 0,26. Horregaitik, Euskal Herria Bilduko emakumeak, hain zuzen ere, berdintasun politikak alkatetzatik zuzentzea da proposatzen duguna. Eta ez hori bakarrik, baizik eta berdintasun politika hauek aurrera eramateko, beharrezkoa izango den aurrekontu nahikoa bideratzea, alkatetzatik zuzenean bideratuko den sail honen bitartez. Gure apostua argia da. Parekidatuzunean oinarritutako parte hartze eredu osasuntsu, orekatu, iraunkor eta eraldatzailea sustatu nahi dugu. Eta hain zuzen horri erantzuten dio emakumeen etxearen proiektuak. Izan ere, emakumeen parte hartze sozial eta politikoa bultzatzeko gunea izatea nahi dugu. Emakumeen ahalduntzean urrats atzeraezinak egiteko tokia hain zuzen ere. Horretarako baina, udaleko ordezkariek zein emakume eta mugimendu feministak osaturiko emakumeen kontseilua birplanteatu behar dela uste dugu. Bertan, adosturiko edukien gaineko ekinbidea garatzeko ahalmena izan dezan, eta hartara, Bilbon emakumeen etxea sortzeko prozesu parte hartzaile bat lideratu dezan. Euskal Herriko beste leku batzuetan bezala ere Bilbon emakumeen etxea behar dugula uste dugu. Duela 4 urte ja 2011ko udal hauteskundeetarako programan EH Bilduk jasotzen zuen mugimendu feministak historikoki aldarrikatu duen emakumeen etxe hau. Eta tamalez, 4 urte beranduago berriz ere jaso behar izan dugu proposamen hau gure programan. Udalaren emakume elkarteen eta mugimendu feministaren arteko akordearen emaitza izan beharko litzateke Bilboko emakumeen etxeak eta honako oinarri hauek erantzungo lioke. Lehenik eta behin emakumeen parte hartzea eta ahalduntze politiko zein pertsonala sustatzea. Bigarrenik, emakumeen etxea Bilboko emakume elkarte mugimendu feministaren arteko elkargunea izatea eta emakumeentzako espazio librea izatea.
Emakumeentzako Bilboko ahalduntze eskola bertan kokatu behar dela ere uste dugu, eta baita emakumei arreta eskaintzeko bulegoa ere. Azkenik, beste bi baldintza ezinbestekoak izango dira proiektu hau aurrera eramateko. Alde batetik aurrekontu propioa izatea, eta bigarrenik nola ez udalak espazio fisiko egoki bat eskaintzea. Etxe honen bitartez, Bilboko udalak emakunderen laugarren planean aurkitzen zen proposamena gauzatuko luke. Eta jabetza eskola edota emakumeen etxean duten udal sare bateko kide izatera pasatuko litzateke Bilbo. Basauri, Getxo, Ermua, Ondarroa, Abadiño, Durango, Elorrio, Sestao, Erandio, Donosti, Arrasate, Eibar, Zarautz, Errenteriak eta abar dagoeneko sare horretako kide dira. Uste dugu hainbat udalerrik jabekuntza eskola edota emakumeen etxea bezalako ekimenak martxan jarri izana, ekimen honen arrakastaren seinale dela, eta Bilbo ezin dela atzean gelditu.